gaur Olentzerok Eusko Jaurlaritzan ikatsa utziko du administrazioak egindako murrizketak salatzeko asmoz. 2012ko aurrekontuetan Eusko Jaurlaritzak lanbide kudeatzen dituen prestazioetan 107ko murrizketa egin zuen eta 5 urte geroago murrizketa hauek mantentzen dira. Eta horregatik eskatzen dugu 2017ko aurrekontuetan galdutako eskubideak errekuperatzea eta bueno, hori murrizketa hauek atzera botatzea eta gure eskubideak berreskuratu nahi ditugula.